Arratsaldeko 4:48 minutu, 3 berdindu du Realak Oviedoren aurka Anoetan lehen mailako 25. jardunaldiko norgehiagokan eta honen bestez Pellegrino Matarazzoren taldeak San Mameseko joaneko norgehiagoka horretatik irabazi ezinik jarraitzen du. Gogoratuko dugu batetik Realak aurreko jardunaldian ligan Real Madrilen aurka 4-1 galdu zuela Santiago Bernabeun eta Oviedok berriz etxean Carlos Tartieren Atletiken aurka 1-2 galdu zuen. Horiek horrela, Pellegrino Matarazzo eta Guillermo Almada entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Realak 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Erremiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Aramburu jokatu du eskuinetik, Sergio Gomezek ezkerretik, Jon Martin eta Duje Txaleta Etxarri izan dira atzealdearen erdialdean, Gorrotxateik eta Turriendesei jokatu dute zelai erdian, erdipuntan Brais dela, eskuinaldetik Pablo Marin izan da azken bolada honetan bezala, ezkerraldetik Guedes, naiz eta Gonzalo Guedesek bi egaletatik dezente jokatu duen eta asko mugitu den zelaian zehar, eta puntan Mikel Oyarzabal izan da. Oviedok berriz 4-3-1 sistema ezarri du, Eskandel kapitaina izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Nacho Vidale jokatu du eskuinegaletik, ezkerretik izan da Javi López, Realetik utzita dagoen jokalaria, David Karmok eta Eric Beilik jokatu dute atzealdearen erdialdean, Fonseca eta Sibo osatu dute Euskarri bikoitza, Reina izan da erdipuntan, eskuinaldetik Hasan, ezkeraldetik Ilias Txaira eta puntan Biñas izan da. Epailea Munuera Montero izan da, Abalos Barrera izan du laguntzaile barrean eta lehen zatian ez, baina bigarren zatian zenbait jokaldi polemiko utzi ditu Andaluziako epaileak, gerora azterkutuko ditugu horiek guztiak. Lehenengo zatian Erreala ezine aukerak sortuz ikusi dugu. Egia esan baloia izan du, Matarazzoren taldeak lehenengo 4-5 minutuetan Oviedoren presioa itogarria izan da, egia esan nabarmen ikusi da Guillermo Almadak nahi zuela edo zer nahi zuen bere taldeak egitea, hau da Realari ez atzetik eroso irteten utzi eta hartara talde txuri urdinean zalantzak sortzea. Gainera, aipatu behar da, futbolak baditu zenbait bitxikeri eta horietako bat Guillermo Almadak denboraldi honetan bigarren aldiz bisitatu duela Anoeta, izan ere aurrekoan Valladoliden aulkian egin zuen, kasu honetan Sanseren aurka eta Sanseren aurkako partida hori galdu egin zuen gainera Valladolidek asteleen hotz horretan eta euritsu horretan Anoetan jokatutako norgehiagokan. Kontua kontu gaur oso bestelako kontuak ziren eta hasieran Realari aipatu moduan kosta egin zaio. Gainera, zenbait jokalari ez ditugu bat ere fin ikusi, esate baterako Beñat Turrientes ez dugu aurreko norgehiagoketan bezain erasokor ikusi, zelaiaren 3 laurdenetara gutxitan iritsi da Beasaingo jokalaria, eta gehien nabarmenduko nuken jokalaria Gonzalo Guedes izan da. Aipatu dugu nola eskuinetik, ezkerretik, bi aldetatik ezarri du Matarazzok, azken finean partida hasiera oso trabatua izan da, Realari asko kostazaio zuloak bilatzea eta Portugaldarrak desberdintasuna markatzea funtsezkoa zenez, Matarazzok aldaketak egin dizkio, baina ez dira baliagarriak izan. Oroar lehenengo ordu erdian apenas ikusi dugu aukerarik, Oviedo jada apur bat nekatu denean eta presio itogarri hori egiteari utzi dionean apur bat atzean sartu da, oroar Biñas, Ilias eta jokalari hauek guztiak atzean sartu ditu, nolabaitean defensari garrantzia gehiago emateko eta kontraerasoetan jokatu du, eta kontraerasoetan arrisku dezente erakutsi dute erasoko Ilias Txairak eta Hasanek, batez ere Hasanen egaletik izan dira Oviedoren eraso gehienak lehen zati horretan. Sergio Gomez nahiko ongi harrapatu dute zenbait jokalditan eta gaurkoa ezin da esan Kataluniako ezkerregaleko jokalariaren norgehiagoka onena izan denik behar bada, eta hori baliatu nahi izan dute, baina lehen zatian ere Oviedok aukera garbirik sortu gabe. Azken minutuan iritsi dira zuzen ere bi aukera garbi horiek, batetik
Brais Mendezek zuzenean Aron Eskandelen gorputzera bota du baloia, Brais bi norgehiagokaren ostean itzuli da gaurko norgehiagoka honetara, eta egia esan ez da finaritu. Ez dugu zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera zulo handiegiekin ikusi, ez dugu baloiak sakonean sartu eta nolabait atezainaren aurrean buruz-burukoak egiteko jokalariak bilatzen ikusi, ez da fin-ibili oroar reala orokorrean bezala gaur distira gutxirekin ikusi dugu Mataratzoren taldea erritmo gutxirekin, eta lehen zatian horrek kondenatu du. Gero Iliasek beste aukera garbi bat izan du, oso garbia ere, bakarrik geratu da, bat ere fin-ibili ez den Jon Mikel Aranbururen aurrean, Jon Mikel Aranburu gainditu ostean, eta horre Remiroren aurrean komatxo artean errez zaiena eginda zeukala, ez du asmatu Iliasek, eta honen bestez usnako emaitzarekin iritsi dira lehen zatiaren amaierara. Gainera Mataratzok garbi zegoen, zerbait etzuela ongi ikusten, Realaren lehen zatia eskasa izan da, ez du apenas aukerarik sortu, ez du jokoan erritmorik ezarri, ez da jokalaririk nabarmendu, eta horren ondorioz Beñat Turrientes kendu eta Jangel Herrera atera da. Esan dugu Turrientes gaurkoan oso gutxitan ikusi dugula zelaiaren 3 laurdenetara iristen, baina nik beste aldaketa bat ere egingo nukeen, gerora egin duen aldaketa. Izan ere, Jon Mikel Aranburu ez dut bat ere fin ikusi lehen zatian, batez ere atzealdera joaten eta ikeragarri kosta zaio, eta orain artean Venezuelako eskuinegaleko jokalaria horretan nabarmendu da azken finean defensan, eta gaur ez da finaritu, iruditu zait Oviedoko jokalariek oso erraztasun handiarekin gainditu dutela, eta nik uste Mataratzok beste aldaketa hori ere, aldaketa bikoitz hori egiteko garaia bazuela. Lehen zatian ez dugu Munuera Montero aipatu, hemen berriz, azken boladan epaiekin oroar zelai guztietan ikusten ari gara zenbait erabaki oker, eta gaurkoan anoetan izan da. Izan ere Mikel Oyarzabal bakarrik geratze hartzen Aron Eskandelen aurrean, Erik Beilik nabarmen jarri dio besoa oztopatzeko eta falta eginez, azken jokalaria zen. Munuera Monterok ez du faltarik adierazi, ez da txartel gorririk atera ere. Ia esan jokalari guztiak aulkitik irten dira, epaileak ere barrekoarekin hitz egin du, Abalos Barrerak ez du ezertxo ere ikusi, eta horren jokaldi horren ostean Oviedoren aldeko kornerra iritsi da, eta Hasanen erdirak eta Binasek errematatu du, bat huts eta batekoa egin du, Oviedoko aurrelariak gaur egin duen lehen gola izan da, baina oraindik ere Realeko zaleak eta jokalariak gol hori irensten ari zirela, bigarrena iritsi da, eta hori zuzendu beharreko zerbait da Realarentzat. Azken finean bi gol oso antzeko izan dira, biak ala biak buruz sartu ditu Oviedok, biak ala biak baloi geldi batean, eta Realak hori ezin du baimendu. Realak ezin du baimendu batetik hainbeste gol jasotzea, eta bestetik atzealdean hain bigun aritzea. Erasoan fin nabil, oroar, Mataratzo iritsi zenetik, beste erritmo batekin jokatzen du, naiz eta gaurkoan ez duen jokatu, baina atzealdean zulo handiak ditu oraindik ere, eta horiek Rino Mataratzok oraindik ere hobetzeko dauzkan kontuak dira. Ez da erraza, entrenatzaile batentzat iritsi eta 2 hilabetera, ez azken finean Rino Mataratzo urtarrilean hasi zen taldea entrenatzen, eta orain otsailean gaude, hau da, 2 hilabete besterik ez daramazki hemen, naiz eta badirudien urteak daramatzala, baina oraindik ere atzealdeko kontu horiek findu beharra dauzka Realak, eta gaurko norgehiagoka horren isla nabarmena izan da. 53. minutuan Pablo Marin eta Jon Mikel Aranburu kendu ditu. Pablo Marinek gaurkoan ere ez du partida ona egin, borrokalari ibili da, baina baloiarekin eta distira gutxirekin desberdintasuni markatu gabe, area gutxi zapalduz, eta Jon Mikel Aranburu berriz oso partida kaskarra egin du, iruditzen zait erasoan ez dela ia agertu ere egin, eta atzealdean gehiegitan jan dute bere postua, eta horregaitikan esaten nuen nire ustez Álvaro Odriozolak lehenago atera behar zukeela zelaira, baina Rino Mataratzok ez du horrela ikusi, hori 53. minutuan ikusi du, eta Oskarson eta Odriozola atera dira, txamponaren bi alde esango dugu. Horri Oskarson gerora protagonista izan da, horrez gain oso norgehiagoka
ona osatua egin du jada lesiotik itzuli zenetik, beste bada Islandiako aurrelaria eta Realak horri Oskarsoren bertsio hau behar du denboraldiaren une erabakigarri honetan. Eta Álvaro Odriozola izan da txamponaren beste aldea, izan ere atera eta 3 minutura min hartu du, ia ezertxo ere egin ez dioten jokaldi batean, lurrean geratu da, Realeko medikuak zelaira sartu dira, eta hortxe ikusi dugu nola irtetean ezin zuen eskuineko hankarekin zapaldu ere egin, berazea ez zen ezerra hundirik, eta hemendik noski animoak Álvaro Odriozolari, orain arte ongi jokatzen ari zen, berriro ere bazirudien bere mailara itzultzeko, bere mailarik onenera itzultzeko hurbil zegoela, baina ea lesio honek ez duen asko irauten eta ez duen bere garapen hori nabarmen eteten. Bere ordez Aritz Elustondo atera da, eta ikusten da Aritz Elustondo ez dela lengoa, urteak aurrera doaz, geroz eta gutxiago jokatzen du, geroz eta gutxiago jokatzeak batetik esperientzia ematen dizu aurretik jokatu duzun guztiagati, baina bestetik erritmo falta ere erakusten du, eta gaurkoan ikusi dugu Aritz ez da bilela fin, baloiak kontrolatzerako garaian eta oso oker, defentsan ere askotan jan diote bizkarra, oroar jokalari garrantzitsua izan da Aritz, baina gaur ikusi dugu behar bada bere maila apur bat nabarmen xamar jaitsi duela, eta ondorio ze hor Oviedok ere izan du aukeraren bat edo beste. Realak ala ere erreakzionatu du, jokalariak sinesten zuten, barkagailuari buelta eman ziezaioketela, eta 74. minutuan iritsi da hain zuzen ere Sergio Gómezek egindako erdiraketa, Orri Oskarsonek bakarrik errematatu du, Oviedo zerbaitegatik doa azken finean azkena doan taldeak normalean atzealdean zulo nabarmen xamarrak uzten ditu, Realak hori baliatu du eta Orri Oskarsonek burukada bikaina, erremate bikaina egin du eta ondorioz bat eta bikoa ezarri. Realarentzat gol garrantzitsua izan da, jarraitu du taldeak baloi guztiak borrokatzen, Jangel ikusi dugu, behar bada ez du esan 46. minutuan irten denean, baina bigarren zatian oraindik ere ikusten da erritmoa falta zaiola, ez da zelaiaren 3 laurden horietara askotan iristen, baloia atzetik irteterakoan ere batzuetan baloi batzuk galdu ditu, zelai erdi horretan, eta oraindik ere bueltatzeke dagoen jokalaria dela esan daiteke. 76. minutuan aldaketa hirukoitza egin du Oviedok, Sibo, Reina eta Hasan kendu ditu, Siboren norgehiagoka ona izan da, zelai erdi horretan Oviedok ongi eutsi dio oroa Realari, Reinak antzerkia egin duela esan nuke eta horrela esan beharra dago, horrune batean Oviedok demora dezente galdu du, bere kartekin jokatu du, epaileak ez du moztu eta hor giroa gaiztotu egin da, hor joan zaio Munuera Monterori nabarmen norgehiagoka, hor Reinarekin, Aritz ere berotu da, hainbat jokalari, eta bazirudien Realarentzat testu inguru txarra izan zitekeela, batez ere galtzen ari zirelako. 76. minutuan hartu du min Reinak, eta Hasan ere atera du, Hasan aipatu dugu, lehen zatian Oviedoren aldetik, arrisku gehien sortu duen jokalaria, askotan alboko marra bilatu nahi izan du ondoren Binasen erremateak bilatzeko, hor arrakasta gutxirekin ibili da, baina kontutan hartzeko jokalaria Oviedoren salvazioan gako izan daitekena, inolako zalantzari gabe. Eta Dendoker, Cazorla eta Tiago Fernández irten dira, hiru hauek ez diote utzi markagailuari, esan Almadak, ez du nik uste aldaketetan asmatu, azken finean etzen erraza ez da ere, Reala jada bai baitzetorren markagailuan, baina horre 3 jokalari hauekin apur bat atzealdea indartu nahi izan du, sendotasuna eman nahi izan dio zelai erdiari, baina Realak nahiko erraz janduela esan nuke hurrengo minutuetan Oviedo. Eta aldiz, minutuak aurrera joan ala, Realak geroz eta gehiago sinesten zuen, 77. minutuan Zakarian kendu eta Jon Gorrotxategi kendu eta Zakarian atera da, Gorrotxak gaurkoan beste behin ere klasea duela erakutsi du, Realeko jokalari onenetako bat izan da, inolako zalantzari gabe,
oso ongi jokatzen ari da, Mataratzorekin hasieran etzen aritu, orain berriro ere berreskuratu da, eta nola ze mailatan dagoen Gorrotxategi, baloia ez dio inorkentzen, askotan dueluak eta irabazi egiten ditu, eta gaurkoan jokalari garrantzitsua izan da, eta Zakarian atera da, izan ditu aukera batzuk, gero aipatuko dugu, baina ez da finibili, Zakarian gaur. Eta, minutuak aurrera joan ala, ikusten zen partida geroz eta beroago zegoela, Realak nahi zuela gol hori, bina eskendu eta Borbas atera du, jada Oviedo azken txamparen zain, partida irabazteko bederen, eta, hor nik uste noren aldaketa izan da hemen, Binasen aldaketa, Borbasen aldaketa Binasen ordez, hori, baloiak eutsi, goian dueloak irabazi azken finean, Oviedo gora jokatu behar baitzuen, eta Binasek partida handia egin du. 2 gol sartu ditu, horrez gain baloi asko babestu, Oviedoren erasoetan protagonista izan da, partida ona egin du Binasek, eta 87. minutuan, erdiraketa baten ostean, Duje Txaleta Txarren gola iritsi da zalantza bazen, ea falta izango otezen edo ez, epaileak ez du adierazin, niri ere ez zait iruditu, eta binakoa markagailuan, Reala berpiztu da, Mataratzoren talde honek beste lehiakortasun badu, Sergioren arekin alderatuta, eta gaurkoan ere erakutsi du, berriro ere norgehiagokari buelta emateko gai izan da, azkenera arte ez dute etxitzen, eta gaurkoan Txaleta Txar izan da protagonista. Baina Reala gehiago nahi zuen, eta 80. minutuan Gedesek baloia oso bakarrik hartu du jada Oviedo ondoratuta zegoela zirudien, Oscarsoni baloia eman eta honek ez du barkatu Islandiarraren bigarren gola, orain infamatu egin den kantu hori jarri diote markagailuan, jarri diote bozgorailuetatik, berak ere gogotik ospatu du gola, baina oraindik ere norgehiagoka etzen bukatuta 8 minutu eman ditu epaileak eta 82. minutuan berez kalean egon behar zukeen Erik Beilik irunakoa egin du Cazorlaren erdiraketa baten ostean. Kolpe gogorra Realarentzat zaiena egina baitzuen, baina gaurko berdinketan ikuste norgehiagokaren testu ingurua kontuan izanik ona izan dela, ontzat emateko modukoa dela, eta Fonseca ere kendu du, Foresen ordez, Fonsekak norgehiagoka diskretu xamarra egin du, ez zait iruditu fin aritu denik Oviedoko jokalaria, zelai erdi horretan, eta azkenik, Realak azken aukera bat izan du, nabarmena, Gedesena, zutoinera joan da, gero Zakarianek atezainari zuzenean eskuetara, 3 golfesta gaurra noetan, Realak ez dio Oviedori irabazterik izan, oroar, jokoa ere nahiko mansoa eta ez du partida ona egin, ez du merezimenduz irabazteko norgehiagoka egin inondik inora ere, eta Mataratzok horixe du, oraindik ere zuzentzeko atzealdea, eta ikusiko dugu nola zuzentzen duen hori. Urrengo partidak zeintzuk izango dituzte bi talde hauek. Realak Somosera egin beharko du bisita, Mallorcaren aurka jokatzeko, Oviedok berriz etxean Atletico Madrid hartuko du. Gogoratu, Realak 3, Oviedok 3 anoetan.